Donostia del kartu gara, deialdi egiteko, datorren 28an eguerdiko, 12etan, Bulebarrean elkartuko gara. Zergatik, motxiladun umeek, Euskal Herrian, bizi behar dutelako, bidaiarik egin gabe. Haiek eta haien senideak, Euskal Herrian, etxean egitugu. Horixe, datorren 28an, 12etan, Bulebarrean. Eta datorren urtariaren 19an, Xuak, 3 urte beteko ditu. Zorionak, Xua, zorionak beti. Baina zorion betea izango dugu, Xuarekin batera haren gurasoak Euskal Herriratzen baditugu. Haiek eta haiek bezala, ume guztiak. Beraz, urtariaren 19an, Atanon, pilotalekuan elkartuko gara. 11etatik aurrera. Eta motxiladun umeak izango dira protagonista. Kantua, dantza, magia, jolasa eta zuen. Denak elkarrekin. Haupa lagunok, lortuko dugu! Haupa Euskal Herria!